Azkenean nahi hori gauzatu da. Lortu dugu oso vibrazio onak gure artean, eta beti izaten ditugun teknikariak ere handaude eta gauza oso politak, bereziki argi teknikaria prestatu dituen argiak eta oso politak dira, soinua ere portatu da, eta gero asmatu dugu nik uste dute repertorioarekin, ezta? Abesti zerrendan sartu ditugun abestiekin, nik uste lortzen dugula progresibidade bat, nolabait, ezta? Martxa, baina gero jetxi eta zerbait intimoagoa eta lasaiagoa, eta gero berriro, eta gero erritmoak, elektronikoak eta dantzagarriak, eta nik uste dute, nik esango nuke baietz. Hombre, kontzertuetan ikusten dudana, esan dezaket. Gero kritikak ez ditut irakurri. Bueno, Pablo Cabezarena irakurri nuen, berak jarraitzen du al pie del cañón, bai da, mitiko bat eta benetan eskertzekoa da. Eta, adibidez Pablo Cabezari, nolabait ere gustatu zitzaion eta harritu zuen ere diska berriak, ez? Alde batetik elektronika gehiago sartu dugu, eta kontua da, abestiak hasten zarenean sortzen edo Francisek ekartzen dituen doinuak ekartzen dituenak janzten garenean, ez zara konturatzen agian, baina gero bildu ditugunean abesti guztiak grabatzeko, konturatu ginen dantza erritmoak daudela, dantzagarriak direla abesti asko eta hori. Eta bueno, ez da izan zerbait pentsatuta, aproposa ez da izan, baina hori gertatu da. Nik uste dut publikoan behintzat ikusten duguna kontzertuetan konektatzen duela publikoak eta erritmo dantzagarriak, dantza egiteko erritmoak eta oso ondo datorkiela. Nik uste jendeari gustatzen zaiola dantza egitea. Askotan lotxa ematen digu, bereziki gizonezkoei eta badago aitzaki hor dantza egiteko a lo suelto, ezta? Badaude ere beste batzuk alo agarra esaten duguna dantzatzeko. Baina oraingoan igual gehiago daude. Adios kenduta, noski, adios balada hori, hunkigarria, tristea. Baina besteak dira alaiak eta nekatuta ez gaude, naiz eta 30 urte egon eszenatokietan. Bidea oso luzea izan da, baina anitza. Hau da, gainera, hasi ginen betik eta joan gara beti gora joaten, ezta? Así que ez gaude nekatuta. Publikoa ematen du ez dagoela nekatuta eta gainera afortunatuta gaude edo privilegio daukagu. Jende berria apuntatzen da, ezta? Publikoan ikusten da jende gaztea ere bai, ez bakarrik gure adinekoa eta hori, ez? Orduan, alde horretatik ikusten da ez publikoa ez gu, ez gaudela nekatuta. Gero, aipatu duzun hitzak, ezta? Hitzak sortzeko, idazteko eta hori. Hori da Francisen lana. Zike ezin dizut asko esan. Baina nik uste dute susmatu dudala, ez nekatzen baizik eta, legortzen ere ez, baina kostatzen zaiola gehiago, lehenago baino, hitz berriak sortzea. Dana dauka esan da, nolabait, ezta? Modu desberdinaz egin daitezke, edo aipatu daitezke, edo jorratu daitezke gaiak, ezta? Eta hori ari da egiten, ez? Baina, bai, gero musika aldetik guztiok hartzen dugu parte, importantena berak egiten du da doinua. Eta doinuak berak egiten ditu, eta doinu berriak sortzea ere ez da erreza. Así que ez dakit, nik etorkizuna ez dakit nola ikusten dudan, baina gogoa badaukagu, esperantza hori ez dugu galdu, eta, inspirazioa ez da agortzen. Bueno, Durangon nolabait geneukan dana salduta, ez da sarrera guztiak agortuta, eta orduan ja espero genuen, eta gainera klasiko bat bihurtu da gure hasieran beti egiten duguan, ez?
Gu urdurik geunden, baina kriston ginarekin, ez da, gogo pila bat, eta orduan, nik uste dut intentsidadea oso altua izan zen, agian kalitatea etzen izan hainbesterako, esan nahi dut, orain rodatuago gaude, beraz, nik uste dut gauzak hobeto ateratzen ari zaizkigula. Baina Durangon nik esango nuke hasiera eta izan zen klimaks, ezta? Bai, etxean jotzeak presio gehiago ematen dugu. Gure etxean gaude eta nahi dugu eman ahal dugun beste eta gauzari politena etxekoei, ezta? Eskerrak ja praktikatu dugu gehiago, ez gaude jiraren hasieran eta nabarituko da. Ardura handia, sarrera agortuta daudelako, ere, bai, presio hori, baina ere nolabait anai arreben artean egongo gara.